Agintza ikastola mutugu, artista honen kabia. Arte artistikoa duzue, erakusle joan bian. Aste honetan izango dugu umorea guk nagusi. Gonbidatuak hementxe dira, dena entzun ta ikusi. Elkarrekin ondo pasatuaz, bukaeran opariak. Banatuko ditugu gogotsu, entzuna zuen irriak. Bideoak egin ditugu, zuek ondo pasatzeko, ta aukera izango dezute, horiek denak ikusteko. Argazkiak ere baditugu, zuek ikus ditzazuten. Orain zuek denak gozatzeko, prestatu ditugu aurten. Barrezka hasiko zarete bai, emanaldia eta gero. Txisteak, kantuak eta kontuak, giroa da bero-bero. Alaitasuna dugu nagusi, eskolako txokoetan. Atzekoei begira gu gaude, ari dira beriketan. Antzerki bideo lehiaketa, dantza bertso eta kantu. Aste artistikoa datorta, denon artean gozatu. Guretzat oso aspergarria, talan ikastea. Eskerrak astea izango den, lanik gabeko astea. Txaloa nahi ditugu milaka, autoestima igotzeko. Taskatzen dizuegu mesedez, txisturik ez jotzeko. Lan asko egin dugu, txotxaloa hotzeko. Tatomutiak badituzue, hemen poltsa gordetzeko. Espanaz baliaturik, zotzez ditugu jarririk. Denok banaka egin genuen, zinematiko kartela. Erabiliatu denok gela, margoak eta pintzela. Rebordin hasigu honen berri, laster genion idatzi. Urrengo kartela egiteko proposamena erantzi. Antonio Gaudi Reusek jaio, bostan aiarrebarekin. Casa bat jo eta kapritxera ekiz, Sagrada Familia
eta sarri, borobilduta ditugu lanak, hementxe ditugu jarri. Elikadura ikasi dugu, mantenugaiak ere bai. Azterketarako ikasi dugu, eta gaude nahiko lasai. Piramidea plastikan egin, asko aspertu ginela. Irudiak moztu pegatuta,